Bueno, ariketa bukatzeko, azkenengo atala erantzungo dugu. Atala erantzun aurretik argi eduki behar dugu teorian ikusi duguna. Espazio denbora grafika, higidura zuzen uniformeki azeleratuaren kasuan, izan daiteke dezeleratua, azelerazio negatiboa dagolako, edo azeleratua, azelerazio positiboa dagolako. Grafikak horrelakoak dira, eta higidura zuzen uniformean, espazioaren irabaziaren grafika malda zehatz bat daukan lerro zuzena da. Honek zer esan nahi du? Aztertu dezagun grafikak esaten diguna. Denbora tarte berdinean, hasieran abiadura galtzen ari naizenez, hasieran arinago joango naiz. Eta lehenengo denbora tartean, espazio asko egingo dut. Baina balastatzen noanez, azelerazio negatiboa denez, bigarren denbora tartean berdina dela, astirago noanez, egiten dudan espazioa txikiagoa izango da. Eta hirugarren denbora horretan, espazio tarte hori berdina izan arren, abiadura txikiagoa danez, egiten dugun espazioa txikiagoa da. Zenbat eta astiroago joan, denbora tarte berdinean espazio gitxiago egiten dugu. Orduan, grafika itxura hau dauka. Grafikak itxura hori dauka. Zer gertatzen da? Azeleratuz bagoaz. Abiadura gero eta handiago izango da, orduan. Denbora tarte berdina pasa arren, abiadura handiagoa danez, espazio gehiago egingo dugu. Ikusiko dugu hemen. Denbora tarteak jarriko ditugu. Lehenengo denbora tartean, begira, zenbat espazio egin dezakegu. Lehenengo denbora tartean. Bigarren denbora tartean berdinak dira, abiadura handitu denez, espazio guztiago egiten dugu. Eta hirugarren denbora tartean, demagun berdina dela, harin egin dut, denbora tarte berdina bada, abiadura oso handia denez, hasierarekin konparatuta, egin dezakegun espazioa, gero eta handiagoa da. Gitxi asko ere gehiago. Orduan grafika halakoa da. Adierazpen grafikoak ikusten dituzunean, ikusiko duzue, hau gertatzen dela, karrako dagolako, parabola bat da. Eta higidura zuzen uniformearen kasuan, beti irabazten da espazioa modu berean abiadura konstantea delako. Tarte honetan, irabaziko dugu hau. Hurrengo espazio tartean, irabaziko dugu kantitate berdina. Eta hirugarren espazio tarte batean, irabaziko dugu hemendik itxura bera, berdina izan dadin, irabaziko dugun espazioa berdina izango da. Abiadura konstantea delako. Hau ikusita, dezeleratua konstantea eta dezeleratua denez, lehenengo 300 metro horiek nola egingo ditu? Lehenengo 300 metro horiek egingo ditu, horrela. Abiadura txikituz doanez, gero eta espazio gitxiago egingo du. Gero, espazioa irabaziko du, modu konstante batean, abiadura konstantean doalako, eta berriro dezeleratua izango da, mugimendua eta espazio irabazia gero eta txikiagoa izango da. Ados, begiratu ondo zein dan emaitza eta begiratu ondo nondik datorren guztia. Animo!